Ongi etorriak txorieneren denboraldi honetako sasoi honeko 100. programara, arratsaldeon Zigor. 100 ja? 100. Ostra. 00, bat 000. Zebereu. Superborobil, superpotolo. Gaurko errezeta bezala. Bai? Potolo. Ondo. Bueno, bai, gaurko errezetak lotura estua izango du gure kolaboratzaileak dakarkigun gaiarekin. Loli zeinek dakarkigun garbiketa eta txukunketa gaiarekin. Bai, berak besteak beste erakutsiko dizkigu lore edo esagen dezakegu lorategiko eta bai. baratzeko garbiketa nola egin, txukunketa, goxaketa eta hori dena. Eta gu gure aldetik, sukaldeari begira, garbiketa bat emango diogu eta txukunketa bat ogizarraren kaxoiari. Amigo. Nundi doa? Hemen. Pastela ez ditin behar ba. Bueno, ikusten duzuen bezala, gaina ogizarra benetako akarri dugu, gure etxen hor bueltaka zebilena, sobrante zebilena, zatik, olako, goiok isako, gozek hiltzenan, goiok. Ez da eskubide. Zejan behar goiok. Pentsu, liazi pixkat. Ui, lehorra guztua. Bueno, baita, baina kasu hontan guk ere jan dezakegu, ez? Esaten dena, retales, olako zatik hartu eta honekin gaieta batzuk prestatuko ditu. Benetan goxoak, ikusiko ez zelako sorpresa eramango ez dut. Ondo. Orduan, oinarri bezala prestatuko ditu ogizarrakin indako gaieta batzuk. Hortarako zerrako egun, ogizarra, almendra batzuk, hori gehigarri da, plus bada, nahi bada, bestela, kendu daiteke almendrak. Bale. Nahi duzuen espezia bat edo gozagarri bat, kanela, anixa, guk gure kasun edo nik nire kasun aukeratuetena da kardamomo hautsa. Hemen 125 gramo gurin urtu, azukrea eta arrautza bat. Hau dena hemen nasi izango da, ore bat egin eta jarraia eskuekin edo koiarakin olako forma batzuk eman eta labean egostea 180 gradutan goitik eta beitik. Mojito paiak zer behar duen? Bueno, olako krema bat, esan liteke arrautza krema bat, baino limoi zaporekoa kasu hontan. Esneri gabekoa izango da. Hortarako zer dauzkegun alde batetik limoiak eta limak, hauei zukua atera, mojito bat eze behar duen ron edaria, hortarako hor daukegu, eta hauekin ikusiko duzuen nola ingo deun krema berezi eta bizi hori. Super. Honen gainen apaintzeko zeingo deun arrautze zurikin olako merenge bat, merenge superrazkar bat ez gai biliko karameluakin azkarra. Almibar gabekoa ez da? Almibar gabekoa, eta da espadarako edo pixkat olako pasteurizatzeko edo gainerringo deu. Olako sopleteakin bada espada ingo diogu pixkat. Momentua jan, hobena. Baita ere, baina eta itxure mateziok, Gorri hor. Eta guzti hori kopainoango da. Hoxe nire aldetik, hau, adierazteko, bai? Mojito itzaia esan da jende asko, ostra, mojito, parranda, kuba. Parranda, edo, aizu, ni mojito kartuta nagolako taberna baten poesia irakurtzen zen baten, Ni naiz. Earra. Zer, mojito zale edo poesia zalea? Mojito zalea, gutxio. Enaiz... Probatu biek, eta probatu batea. Hombre, ia daiten baiazu mojitoa, suabea, ron gutxirekin, eta lima desente, eta belarrak eta edo soda desente, bai. Soda? I like soda. Soda ez du behar. Soda behar du mojitoak, soda darama. Nik probatu jotonak ez, eta esango nizuke gaina ez dakitela zerek ematen duen gogorren. Edo ronak edo azukrak, ze horre azukrea... Bueno, baina beharko... Bueno, a ver, errezeta, zein marzen duen lehenengo, gaietana, nola da? Ogizarra daukegu alde batetik. Batzuk aurrez txigortzen du etxen ogi birrintzeko erabiltzeko edo, pixkat hori. Guk ez dugu txigortuko. Hola, gaineko nik uste zaporea emango liokela are eta txigortu bat, tostadito esaten dena. Orduan, bere horretan ogizarra hartu txikitu eta birringaiun sartuko deu. Azalda guztia da, mamia dena erabiliko. Dena batea, ez da xein beharrik. Eta gero jarraian almendrak ere txikituko txu eta ontzira. Eta gero osagai guzik nasi besterik ez da. Bueno, mojitoakin, hasi gainez, hau berez, diote historiak esaten du, hor Sir Richard Drake, hau zan Sir Francis Drake, korsario handiaren menpekoak, horrek asmatu omen zuela. Korsariok ez dakizuen entzako zer dien, azkenean, lehen ibiltzen piratak eta korsario. Antzekua die, baina ez die berdinak. Hau da, piratak juten die lapurtzea, berdin zaie nori, denei hartu lapurtu, eta berdin da gerra garaia, pake garaia ero izan. Hartu, beraien burua besterik ez dute ikusten, ero ez zuten ikusten, eta nahi zutena, aberaztu, errezaldea. Eta ero zeuden korsarioa. Korsarioak ordea, hau zan, gerra garaian itxezutena gobernu baten alde lan itxezuten ero, eta gehien bat, beraien lana zan, lapurtzea, ero saboteatzea,
zure herriaren kontra zegoen taldea. Hau da, Drake hau famatua zan Inglaterrako korsarioa. Eta hau bere lana zan, frantzesei, espainolei da horrei lapurtu, eta beraien itxasontziak urperatu, eta hortek aberaztea. Esan genezak itxasoko Robin Hoodak? Bai, batzuendako, bai. Beraien boltzikoa betetzen zituzten, beraien herrindako noski, baina beraien boltzikoa betetzeko. Beraien aberriarentzako. Hori da, ezagik gero banatzen zuten hori ero ez. Bueno, kontua da hauek, Sir Richardrek armatu zuela edari bat, zeraman patxar txarra, orduan zan ron ondu gabekoa, gero lima botatzen zion, ura eramaten zuen, gero sodara bilakatu dala hori, hau da, gazdune ur da, eta gero azukrea eta espeziak. Hor normalean mendafina aipatzen da, baina baita eukaliptuarekin eta nik errezetan baten ere ikusi dut martorri erabili izan dutela baita. Eta, bueno, zentzua bazeukan edari honek. Azkenean patxarrak egiten zuena da, pixak gorputza berotu, animatu, itxasua gogorra da, gero likido botatzen zieten, bezala moskortu eta gango zirelako, ura botatzen zieten, geisteko indar hori pixkat, gero lima, limoi arabiltzen zuten zeatik eskorbutuan kontra burrokatzeko. Fruta etzan jaten, vitamina C vitamina behar zuten, eta horrekin sartzen zuten, orduan erdi medikatzen ziren, hau zerbait, beraien gorputza betzeko. Orduan esatea zu, xarabe edo erremedio gisa sortu zela? Gutxienez. Amigo. Antzeko parezido. Gero belarrak, mendafina erabiltzen zuten, zaporea emateko, eta azukrea, digeritzeko. Digeritzeko menda, azukrea txutea emateko. Eta buruke funtzionatzeko. Azukren kontra daudenak, hola, oie. Jesus, honek zesando. Azukrea, hori da, azkenean, kirolarin da, hori isotoniko bat izango zen, gara hartan, isotonikoa. Bueno. Eta gatzak non dauzke? Soda botata, gatzak sortzen dizkio. Amigo. Bai, ze berez oin, errezeta, hor, soda ezberdin jasunak. Hor daude gazdune edariak, ez direla berdinak, Eta, segun zertako erabiltzen duzuen gazdune edari bat, izorratu alduzue. Hor, ezina ezaguna, hau erabiltzen dana, gin tonika egiteko, tonika, ez? Tonika, kinina dauka, gaza sartu itxezai ur bat izatea, eta gero, kininan mingotz hori erogo jaisteko azukrea gehitzen diotea. Gero dauka zeosa, beti ezagutu duna, dala ura artifizialki gaza sartzen diotena, eta horrek gozogarri bat izaten du, hori gehien bat, tinto de verano, no, hori? Bai, eta soda esaten zenunen, eriburura etortzen zitzaien, zuketanik ezautu genuna, jatetxetan edo tabernatan, soda, sifoian doana da, ura gazarekin sartutakoa, eta gero eramaten du, gatzen bat. Bale. Bai, eta hori da, normalean, mojitoan, zezu mojitoari normalean, hola botatzen diote, soda botatzen diote, gazdune ura botatzen diote. Bai. Ez da berdina, eta aldatu, eta gero dau ura gazakin. Hori adala ura naturalki gaza daukana, eta hori, erabili aldala baina ez dala berdina. Karbonatada esaten dena? Hori da. Eta, prozedura ez dakik gehienok ezautuko zuen. Hau garai batean, hau gero Hemingway egin zuen. La bodeguita del Medion, hor, famatu ara juten zane, hauek eratera, mojitoak, eta, garai hartan, 1930 hamarkadan, izotza, eta nik hori ikusi dute, argazkitan. Nik zipita zapeko... Kriston laukika eramaten zituzte. Zipita zapeko zeatan, komikitan, eramaten agertzen ziren joie? Bai. Hain zarradia zipita zape? Nio, bai, Bai, ez dakit, ni txikitatik azautu. Zipita zape, baina... Nik... Azautzen aika potoloa eta ama argala, eta... Pantuflo. Zipita zape, ondillak, izotza lehen blokean erabiltzen zen, eta gero azizien, izotza apurtua erabiltzen, gehiago zen, filtro moduan, ez? Iragazteko, hor, azkenean eiteko garaian iten dena da, lima zukua, o limoi zukua, belarrak, erabiltzen dien belarrak, gehi azukrea, eotu pixkat, baina ez da gehi egin behar, gehien bat da pixkat, mendafinaren olioak eta zaporeak eta ateatzeko, eta gero izotza botatzen da, eta gero rona eta gero soda. Horrekin zelortzen dugu, izotz horrekin filtro moduan egiten dugu, Belarrak behian gerotzen dira, ala jentia gustatzen zai hori
murtzikatzea gero. Zer esatezu, drenaje... Linfatiko. Aha. Baina, bai, azkenean izotz txikitu horrek egiten duena da, belarrak behiak geratu arazi. Bueno, eta nik oso filtro hona da, beti ahon, beti batean batera geratzen da, Ze hau ez da gero, jentiak ez du honakin eraten? Txotxakin, pajitakin eraten ez eraten? Horrekin, nik jendeak ez izan dut horiekin eraten, nik ezatik dut. Azken finen zu pentsatu izotz zati guztioik, azukrepiloi eta alkola hori bapaten nola edan dare, hori pasa behar zaizen, horrek bapaten burmuñein goizola. Ez, alderantziz? Nik uste? Bapaten xok bat eman behar dizola, ez? Bapaten otzotzotza azukrepiloi eta alkolai da pi. Bueno, baina berez alkola esaten dute, edari hau saltzen dutenak alkohol gutxi daukala, nahiko diluitu da juten dala. Baina hori behin neurrian arabera, hori, gure ikerrek egin zuena, zenbat... Mississippi? Mississippi izartzen dizkiozun. One Mississippi, two Mississippi, three Mississippi, four Mississippi. Claro, four Mississippi-kin, baina zenbat ron jundan hor? One Mississippi-kin ikua. Hori lehenengoan agian, hori hemen aipatu izan du, ez da, lehenengo Mississippia ez da 8. Mississippia, 8. mojitoan kontatuko zen nuken Mississippia, bezala. 8. mojitoan nola die Mississippik. One Mississippi... Baina hori zerbitzariak egin behar dizu. Norbera zerbitzatzen badu, zuz neska, norberak inezkero akabo. Bueno, bello, hortan, 8. era eta hori, Gazteak zaetenak, hor bestaldean zaudeten da. Legunean, lagun batekin hitz egiten gaztia, 21 urte, txokuan, elkartien izan zuten, Baskaria. Eta hasi ziren, zeretik hasi ziren, ardo, beraien dago, ekarri zituzten kriantzak ez da izan, eta gero, bukaerako 28 euroko botillak gordeta. Claro, hori erantzuten erako nik esan nien botillak. Oin hartu, eta inbernuena botilla hori ustu, iskina batean hartu, tetabrikeko beste ardoietako bat botilla hortan sartu, eta igual erango zenuten da. Oin bai, hau bai horna, oin bai, ardo honak hasieran. Eta gero edozer sartzen da, Baskari bat. Onak hasieran gozatzeko, dastatzeko. Gero, Mississippiak ezten dira. Bueno, errezeta, jaione, ogia birrinduta. Bertan, arbendola birrinduta, bertan kardamomoa bertara eta gainontzeko sagaiak ere barrura. Eta gero oratu. Esku garbitu, nik aurrez garbitu ditut, ongi garbitu eta eskuekin indezakezue edo landu dezakezue. Eskrupuloaz bizi zaldetela, guante batzuk edo eskularru batzuk jarri eta bestela hobe, ze azkenen denak itxatxi behar du, bai? Bai. Ordu noixe. Zer erabili behar duzu, mendafina o menda? Hor, nik enekiena, mendafina lortu zala, menda ezberdinen nahasketatik lortutako belar bat dela, lore bat dela, eta, zaporea ezberdina. Nik ez da, nik gehiagi ez diot nabaretzen egia esan, mendafinai da mendai, ez diotolan gehiagizko alderik ikusten. Aldea nabaritu bertzaio astomentai, horri bai. Patana. Ez da berdina, nik hemen onartzen dut, jatetxe batean, menda behar genduela, jatetxea mendian zegoela, eta geneukan egiten gendun postre baterako menda krema bat, oinarrian zeraman, eta goratzen naiz, ezin izan zigula pasta izitzaiola, gure fruta gile ekartzea, ez? Barazkik eta ekartze zituen nahi, astu izitzaion, eta, hau mendian zegoen, da, bide bazterren, aparte, patana pila bat, hartu patana garbitu ondo, infusio egin nuen hori krema bat, normal, ez netan infusionatu, eta ero arrautzekin da azukerakin krema egin, eta inoketzion nabaritu, Nik gaina, espada lehenko zerbitzai eman, gaur krema menda, krema zego xo, eta probatu da, ze hona, eta ze menda, ez zuten nabaritu, gaione. Nahi gertatu izan zen? Biak izan ezkero ondoan, igual bat probatu eta bestean nabaritzen da, baina bestela. Ez? Etzeko parezido. Goxua, umei gainea ematen dizu eskuako lan igurtzi pixkat eman usaintzen umei da, gustatzen da. Astomenta, hori osinek erraitze izunen, batipat. Ez dakit funtzionatzen duen horrek, probatu nuen eta... Erreki igurtzi beharko. Horre bak usen itxura duka, jaione, gaina bolakin barra itxura. Ogi lehorra eta gu hemen txorienen ez gara nekatuko, erabili behar diela beti gauzak, sartu diela, bota ez,
atzo kroasanak ingen nuen. Gaur, ogia, eta ogia zenbat eta zenbat errezetetan erabiltzen da. Badaude, Asturiasekoak borratxinoak, borratxinoak egiten dituzte, eta borratxinoak azkenean dira. Zuk egiten duzu moduan, ogia birrindu, ez? Ogi birrindu horri, gero, botatzen diote anisa patxar moduan, normalean anisa, baina oso puntu ematen dio, eta gero arrautza, ez? Hartu, nasketa batein, eta bolak egiten dituzte. Bola horiek gero frijitu egiten dituzte, eta gero egiten dute almibar bat. Almibar honen garrantzia da ardo zuri on bat erabiltzea, baina gero, ura, azukrea, eta ardo zuri hori. Eta egiten dituzte bola hauek, gero, egosi almibar hortan. Orduan, komen izaten da, zenik behin ninduen errezeta hori, eta initxun, aberzeta mainoko jaionen? Bai, bida. Ba. Olakoak, tankerakoak. Olakoak initxun, erakutzi. Bola horiek gero zein zian, iten die puztu. Eta ero jateko, orduan komeni da, egunen batean egiten baduzu errezeta hau, borratxinoak, emar dituzuena, bola txikik, ze ero egiten dutena, almibarra zurgatu egiten dute. Eta zurgatzen duten, orduan, potolo gatzen die, eta goxua, eta beste modu bat, ogizarra erabiltzeko, ez? Ba bai, eta bueno, bida, garbiketa kontuk eta aprobetxatze kontuk eta aipatuta loli gure zain daukegu hor, beraz, esan bezala, honek ez dauken misterio handirik, eskuekin edo koiararen laguntzarekin azken finen bolatxo batzukin pixka zapaldu, txukun jarri ez dia hasiko beraz bata bestengandik ez da olako tarterik utzi behar bereziki, eta labean 180 gradutan goitik eta behitik, 12 minututan 13 hor inda egongo die. Baldin eta hori bai, baldin badituzue, olakoak, 15-16 minutu, baina bueno, minutu batzutan, bueltan geha. Gure sukaldeko gozotasunetik, hemen etorriga gure baratzera, eta hemen daukagu gure lorezain ofiziala. Lolizain, zaldeon? Kaixo, arratsaldeon, zemauz? Bueno, ni ondo, han barruan ondo neon, baina hemen lana daukagula eta etorri naiz. A ber, zein behar dugu? Bale, ja baratzak garbitu egin behar ditugu, txukundu behar ditugu eta prestatu behar ditugu udaberri aldera begira. Ordun, azkeneko porruak aterako izkizut, sukalderako, eta, belartxarra hauek kenduko ditugu pixka bat, ongarria botako dugu, eta utziko dugu pixka bat, deskantzatzen edo lurra oxigenatu, eta lasai egon dedein, goxatuko da lurra, gero ja, zehoze berria sartzeko. Legunen ekarri zen ditunak horrek estaltzeko zienak eta ondo egon zan estaltzea, gukingo kendengo ditugu. Ondo egon zan estaltzea baita lurra? Ez, orain ja ez. Orain ja hori, txailatik aurrera ja ez. Ja eguna luzatzen ari da, eguzkia pikin bat berotuko du, así eske ja. Berotuko du? Berotuko du, seguro berotuko dula. Así eske orduan porru batzuk aterako dizkizut eta zu sukaldera eta ni lurra prestatuko dut bitartean. Bai? Bikain hori. Venga, azkenekoak, ja. Bai. Egia esan gure txen porruak gu beti izaten dugu gure txen, ez dira azkena sekula izaten. Ja, guk ere bai, porruan eta txen horrela kenduko dugu. Bai. Ale, hori zuretzat, eta ni hemen geldituko naiz. Venga ba, ontsen ator, gerarte loli. Ale, Kanpokoa interesgarri izango zen, baina haure. Ona? Oso ona. Kanpokoa noski, oso interesgarria. Oso, benetan. Bueno, Lolin ekarpenekin batera, ni behintzat hemen barrun gaietak burutzen naitunez, bukatzen, eta, ja, epeltze aldea daude, bai? 12 minutu hoik eman zaizkie, eta hori bai oso garrantzitsu da, ateratakoan olako erreteilu parrilla baten gainen jartzea, kruskari mantentzeko. Ezetasun espien da. Hori da. Beraz, oinarri hau, momentuz behintzat, bazterrera doa. Hau sobran, ez? Bukatu, ogizopakin, esnetan, edo beste modu bat, ez? Gurekile, hemen aipatu izan dut. Morokile gozaltzen zaren, eta zan morokile edo ogizopak. Ogizopak zien beti kafesnea, eta ogizarra, bai, hori gehi txokolate puske, bota. Ez txokolatein da, txokolate puske bota, eta gero dena hartu, taka, eta hori zen ozkaka jateko oso goxoa benetan. Osa, kafesnetara? Txokolatean, gure etxean ogi sopa zan kafesne batein, eta hori ogi lehorra bota horra, eta sopa batzuk egin, da hori gozaltzeko. Gure etxen, txokolatekin indako ogi sopa hori zen esnea berotu, katilu baten jarri, ogi sopak bota, eta gero txokolatea hartu, hola moztu, klak, klak, da bota, eta gero jan. Bai?
Bai, azkenean, hori urtu ingo zan. Esan txokolate lodi bat geratuko, fina, ez? Pusketak hartu iten ziren azkenean, Etzenieten ematen urtzeko denborei. Gozatzen nahi naiz. Ona. A ber, esan. Txintxo. Venga, hor, berotzen. Gogoratzen, txokolate pusketak. Bai. Hemen, zerringo deun, lehenengo eta den ronari alkola lurrundu. Hortarako rona bertara doa. Bai, pixkat botako deu eta beste pixkat hemen gordeko du onera botatzeko. Zeingo deun hemen, menda ostoak jarri, hau da motraia edo morteroa esaten dena, menta osto batzuk botako ditu eta bere zuku hori, zigorrek esan duen bere olio esentzial guztioik ateratzeko ingo deu zapaldu. Eta jarraian beste ron pixka batekin busti eta barrura doa. Berotu, su eman eta flanbeatu, alkohol hori erretzen lagundu eta baztertu ingo du. Eta, gero ikusiko duzu, joango naiz esaten, bai? Informazioa pixkanaka. Eta bizango da, pai. Krema bat. Bai, lemon pai. Lemon pai, mojito pai, kasu hontan. Lemon paia izaten da olako krema bat. Bai, ingelesare ez, baina, antzeko ez, azken finen, baina oso bizie, oso zitrikoa izaten da. Oso ondo. Ogi birrinduagu gaurkoan ontako erabili du, eta jaionek esan du beste aukera bat, ogi sopa egiteko. Baina, ogi lehorra erabili alda 1000 gauzatako, eta hemen behin baino gehiotan erabili du. Lehen birrindu duen moduan, nik hor nahi hau izaten du pixka txigortzea, baina lehen birrindu duen moduan, ogi birrindua egiteko. Hartu, birrindu, eta ogi birrindua hartu, bertatik pasau nahi duguna, kroketa atzuk iteko, arraia, aragia, nahi duguna, ogi birrindutik pasata, ogi birrindu egiteko, erreza da, hartu ogi lehorra da honean, lehortu pixkaldabean, eta ondo birrindu, eta hori gero gorde poto batean, egun batzuk irauten ditu. Gero, ogi txigorkiak, pikatosteak egiteko. Gure txean purea jaten danean, barazki purea, edozein pure, gure txean krema jaten danean, beti ogia bote egin behar zaio. Eta hor bi aukera, bere hortan ogia, nahi izan eskero, txigortu inalda labean, moztu laukitan eta txigortu, frigitu ere inalda, eta beste bat oso goxoa eratzen dana da. Moztu laukitan, hartu, perresila, berakatza, txiki egin, nasi olio pixkatekin ogi txigorki horiek, eta sartze dituzue labean, eta horiek bakarrik golan telebista ikusten jateko ere, goxua. Eta merkia eta erreza, eta azkenin egiten duguna da, baliatzen dugu, bezperako ogi zar bat, duela 3 egunetako. Borratxinoak, lehen aipatu ditu gana, arraizopari botatzeko, beste bat, haionera. Zer, borratxinoak zertarako? Ez, ogia zertako erabili. Honek, hartzai apurrak, migak egiteko, hori klasiko handi bat. Zuetako askoin, eguna edurrak inda jongo zineten horre izabaldera, eta hango migak jango zen dituzten, hori hortako ere. Alkola bertan, ikusi duzuen bezala, mendaren olako zuku edo olio esentzial hori bertan, eta bain, venga, barrura. Piskat utziko diogu, gero, ikusten baldin baduzue, goikaldea berotzen ari dela, tapa bat beti eskura izan, zigorrek 1000 aldiz esaten duen bezala, estraktoreak eta haizegailu guztik itzali. Eta batez ere, garbitu. Zean, koipea biltzen da, estraktorean filtroetan, koipei pila bat, eta jatetxetan egoten dien, zute gehienak izaten da. Estraktoreak ez dituztelako garbitzen, koipe pila bat pilatzen daan. Bia, Olako baten sua egiten danean. Sua txantxaka beraka doa, eta honek nola zerbitzatzen du? Pontxo ruso, esan olako pontxo bat olan hartu, eta suakin mai gainean hartu, eta hori jende aurrean itzen zan. Hori gu goztela itzan gogatzen ez, batekin zion, hartu, eta beti guztik errezizkion, etorri zan bati jaten, kristo bat intzuten. Ximaz. Mira, ikusten? Zitala benetan. Egia da, gaina gaur egungo filtroak, estraktoretakoak oso komodo. Horrek, garbigailua izan ezkero, garbigailuan sartu, temperatura altuan, eta garbitu. Zezatizu, jatetxe askotan da, beti entzungo zen inoiz, zuten bat ere gondanean, izan da, goian, koipea pilatzen da, gero, zu bat ateatzen da, askotan gertatzen dela, eta zu horrek koipeak zu hartzen du, eta gero hori itzali. Hor kontu zibili behar da.
Eta gero, bueno, ogia, ogi torra dakiteko, ogi zarra baita ere. Eta beste bat... Boa, txabal, Baltxorizo bat. bururatu zait, hau ez da sukalderako, baina gogoratzet gu, olako ikasleen pixutan bizi ginenen edo olako nik kasu hontan erresidentzia olako etxe baten, egoitza baten egon nintzen, eta han bata beste izitzen genizkion, eta tarten zion olako nobatadak esaten dena, oase berritako zeak, ogi papurreko oean bota. Ze txarra. Baina hori ukarra guazan, bazuten batzuk egiten zuten da, hortzetako pasta, hemen loz egon nahi, jarri. Nik hori entzun egin dut, ez dut ikusi egiten, entzun egin dut, baina hori gero zingo, alde hortu ingo da, eta horrek herri inbardo. Ez, gu gehiago ginen oeakin itxekoak, adiez petakado deitzen genion maindirekzien, bai, eta gero, sartu eta ezin sartu darroa. Oida. Bueno, hori neekin etzun funtzionatuko. Bai, lasai, pixka gora goin, ez dakit jo, beraz, zu denatako gaukezu. Hori, bada esan dira, Jo Mikel egolaniko zan, baina nire Jo Mikel entapeño nonaino. Igual tapauta. Zuek badakizu zer den petaka, gogoratzen duzue, hau gaina soldaduzkan 1000 aldiz egiten omentzen, horti dator gehien bat, gogoratzen baldin baduzu eta zer horrik indakoa baldin baza idatzi txorionea bilbaitv.eusera, eta bueno, konpartitu gurekin, oean zein tamainetan jartzen zenun, muga hori. Segun hori jezen eraren tamainan. Bello, truko bat, jaione. Bota. Limakin, hau ikasi nuen, egon ginean oin Frantzian, horre esan da, Cointron, hango barmana prestatu zion zerbait, eta limari zuku hau beto eta atatzeko, hola nintzen zuen. Klak, bolta batzuk, eta ero, txak, eta nik galdetu nien da hori zertako da, zuku hau beto atatzeko. Mesedez, bitu, Pak, denari. hartu eta, hola, beti ikasten da zerbait. Beti. Bai? Jo, beti hola nien da bakarrik usaiak aratzen. Bai. Bueno, hemen ikusiko duzuen bezala, mojito batek zer daraman oinarri bezala ere bai zitriko bat, eta kasu honetan limoiak eta limak aukeratu ditu. Pai bat itxeko, lako krema zitriko hori itxeko, lehenengo eta bain zuku hori atera, jarraian erantziko diogu azukre hautsa, erantziko diogu almidoi bat, kasu honetan hartuarena da, eta 5 arrautzen gorringoak erantziko izki hortarako ingon ditu banandu. Bia, zigor, beste itxekoik ez aldin maukezu, bai? Vale, eta gero zuringoakin merengea, ez? Hori da, eta zuringokin merengea ingo deu. Eta, bueno, ba ikusiko duzu, jarraian nola den. Ona. Bueno, ogia berziklatu, berrera itzegin dugula, hor telebistan badaude, ez? Saio pila bat ikusten di hori, etxeak hartu eta zure etxea joten di eta berritu iten dizuten saio horietako. Hori horrek... Engantzatu txegue. Bai, jarraitzai ezera? Ez, baina noiz batxe hasi tontu eta bapaten ordun nozioik ez da, jopelas, bai, bukaera arte ikusi nahia berritzeue, bai, zeinekin gelditzeie, bueno, esplikatu. Bai, ezken nik ez dakit, hori zer da, ezkenean, bueno, hor badao bai, bateaz, bi anei bizkiero diela, juten diela, eta batek esaten die berritzeko, eta besteak ez berri erosteko. Bada negoziantea eta bestea da ingeniero de gurdibidez ide putzuzulos. Vale. Olaxe. Osea, bakoitza berea saltzen du, ez? Hori da, orduan batek zein barra dauke negozioa berri batekin, ez? Berri bat saldu arazi edo erosi arazi kasu hontan berak saldu nahi du, besteak erosi marko luke, eta da, amue botatzei behitu zea zure egokira, eta bestea da, pisu zar bat hartu eta dena eraberritu edo beraiena gelditzeko. Programari emateko gatzaero berritu ingo dituzte, ez? Bai. Dana berritzen dituzte orduan. Bai, azkenen gidui bat, hor zurdura bat dau, eta zurdura hori jarraitzen da, eta, bueno, bai, iten due froga. Ohikoena da pisue aldatu nahi duenak edo moldatu nahi duenak bi aukerak mai gainen jartzea, eta gaina... Bai, kontuk eta zenbakik eta itian, oski? Bueno, bai, zenbakitaz eta igual arduratuko da anaietako bat, baina gauze da, igual pareta botatze du, eta beti azken orduko edo oztopok daude, eta horre sortzen da. Hori beti, nik alago bat, obra induta etxian da, bai, 15.000 eta 20 izango dira. Bai, eta gero amerikanoan adela letxe da, esan nahi nizuke programa hortan, olako, azken orduko batzu daude, eta bai, aurrekontua potzolotzen da $20.000, eta jata beti poltsikoan $20.000 dazki, guri hori zego pasatzen. Zeinek ez dauzka $20.000 poltsikoan? Bueno, hemen da, zu aurrekontu hontan zaude, hortik ez pasa. Eta gero daude, neko adriago hier bezalako dana. Hartu, eta da, ez da gizu, danerako jaioa dien oitakok.
Bai, ba. berditzaiola zer, berak egiten duela dana. Hoi da. Arek ez dio deitzen, inoe gaina, berak esaten da, gaur egun. Interneten, sarean dagoen informazio eta bideo pilakin, Bai. ez da zetan, berak esaten, hau, egia, eta gero, hombre, denbora behar da, eta gogua, eta, bueno, gustatu iten zaio. Are bere baserria, bueno, berak eta guk, oier, lehenengo planta guztia nirea erdia nerea da, claro, ezan mangera botateko hori, zementua ezan iristen, eta hain behar izan gendun dana, baldekadaka igo gora. Ba, ez dakit zematiko nahi itxuan. Zait. Lana, kanpoan daukaguna modukoan, loli txeiten daukat. Argatu. Ba, segi. Berreun viaje nitu nik. Bai. Oindik, ordundik, baba hauek, oindala hori eta bosturteko badi jaina. A ber, Anju. Venga, segi. Zer Anju? Anju. Bueno, aia listu utziozu, ikusi dizutan, botatzen, ze onzara botatzen, ze botatzen? Ongarri pixka bat, goxatzeko, hori da. Eta oin zein behar dugu? Eta orain egingo dugu lehenengo gure azitegiak. Ordu, nola landaria gero, segun egualdian nola joan igual, segun zeinentzat berandu etortzen da, orduan guk gure azilakin, lehenengo tomatiak egingo ditugu, eta lehenengo azanoio gaitaren sartuko ditugu, eta gero ja lurra pres dakagunean, hemen landare pixka bat brote berria hori da ateratzen denen, hemen dikatera eta baratzen sartuko dugu. Hori da. Hemen jendeak egiten du, landare erosi. Hori oitxura asko dago, ez ja erosi dendara joan, zuenera joan, eta erosten du ja landarean hasi. Egina, hori da. Bai, baina, bueno, denbora badutenak eta, bueno, azila egitea ere polita da, gustatzen zait, azila, izategia. Olako, nahi dut esan hau urte batetik bestera erabili aldala, ez? Bai, dudarik gabe, gero hemendikan landari atera, eta orduan, zer sartuko dugu? Pentsatu dut, sartuko ditugu lehenengo azanoio batzuk, erdila dorrela azanoio batzuk, eta gero gure lehenengo tomatia. Itxura politia du, delizia izena du. Izen horrekin zoragarri. Hori da. Orduan, sartuko ditugu tomate batzuk, behira ze biztare behar da, Bai, ai ama, hasi txiki, bat bakoitzean. Pare bat sartuko ditugu, bada espadare igual, nik zerrekit bat igual estateko, pitin bat gorde. Ez da barru-barrura sartu, ez? Horrela, gainen utzi, eta gero, nola ureztatuko dugun pixka bat, urak ere sartu ingo du. Orduan, horrela sartuko ditugu gure tomatiak. Eta hauek gero nun utzi behar ditu, nun izan behar ditu? Toki goxo batian, argitasunakin, baina, bueno, hotzikan ez du behar. Hotza baldin bada, landari ez da eteratzen, hotzakin. Nik zer dakit, egia da, segun jendia badago invernaderoak eta ditunak, edo kristaldun terraza batian edo. Bai. Edo, bueno, sukaldian ere, nik zer dakit, lehi hondi batzuk baldin badituzu, eta argitasuna baldin badu, goxotasun hortan ere. Eta guzti zemat ero emarko genuke, ero ura zemat? Nik orain egingo nuke lehenengo asti hau egunero, pitin bat, egunero. Eta gero ja, bastian, bitan edo horrela. Beira, azanoia, oaindik antxikilagoa da. Mendago pila bat, Azenaria gaina, azenaria holan, eta pila da, orduan. Horrela. Eta honekin, azenarekin berdina, ez? Berdin, goxa ditugunean, tamain politu bat dugunean, baratzen sartuko ditugu. Oso, ondo. Orain momentuan hauek sartuko ditugu, baina gero, ekarriko ditut egun batian, aurten nik uste zuen sukalderako politiak izango direla, azanaioak koloretan. Marroiak, beltzak, horiak. Nik uste hori baratzerako, politia izango dela. Baratzerako eta lanerako baita. Horregatik. Orduan, bueno, mi esker. Gaurko lanak. Gaur jurin barrozu baina, Bai, gaur, lastimani postri hori. Baina, bueno, gordeko nazu. Eskerrek asko. Mila esker. Ale ba, gerarte. Agur. Bueno, Mariz Korrena, gaurkoz, baratzeko kontua bukatu ditugu. Eta hemen, zer dao? Ba, begira labur bilduta. Ikustazue, lehenengo eta behin osagai guzik nasi ditu, errona iragazi dugu ontzira, eta hemen berotzen jarri dugu. Eta bain, eragin behartzaio hau loditzen den arte. Loditzen hasten den puntun, baztertuz, kasua, sutatik baztertu, eta gurina erantziko diogu. Sua busten ez jarri, emeretzin ez dare, guk 16 baten daukegu, zerotik, batetik barkatu, emeretzirako bitarte hortan oain 16en daukegu, bai? Ez lokartzeko, baino ez daren ez mozteko.
Vale. Orduan, hartu almidoia dukanez, hau loditzen hasiko da. Loditzen joango da, eta behin loditzen hasten denen, baztertu, eta gurina erantzi, eta ikusiko zu, ze gorputza, eta ze... Eta brilloa. Brilloa hartuko duen. Bai, saltzak loditzeko asko erabiltzen da. Guk hemen ez dauko ohiturei, baina Frantzian asko erabiltzen dute, holan, hartu, eta likido zuek, egun batean nintzazue bakarri froga hori, hartu likido bat, eta hasi gurina botatzen da, nazten, da, iten da, holako, ez da mahonesa bat, ez da emulsio estable bat, ez da iraunkorra, aguantatzen du, hartu, eta iten duena da, gorputza ematen dio, batu iten die biak, eta hori, saltzatzen duzuek ero, arrei bat ero haraki bat, eta maira junda jateko, bai, hori utziko bat genuen, ez da, ordu batzuk ero hemen ingo zana, banatu ingo zen, koipea goian geratuko zen, eta likidoa behian. Baina, bueno, hemen kasu hontan, krema hontarako esan banatuko segura. Almidoi bat daukagun ez tartean, eta hori. Orduan, krematxe utziko digu, eta goxo-goxoa gure gerko... Bai, eta zuzenketa bat, zuzenketa txiki bat. Nik hasieran esan dut, nola arrautza budinan antzeko zehoz izango den, baina esnekirik gabea gurina sartu diot, orduan. Bai, esneki bada. Ez da, esneki dune da, kasu honetan. Margarina erabili ezkero, kasu, ez? Bai, berdintxu, ez da berdina izango, baina, balido. Bueno, birziklapena inguruan egon garen hontan, lanean birziklatzea. Zein etzaio gertatu, holako lan etenaldi luze baten ondorez, izan aldala amatasun baja bateatik, baja luze bat izan dugulako, ero etxeko norbait zaintzen joan izan garelako, ero denadakoa. Gero, lanera bueltatzeko garaian, jente asko ez da gustora goten lanean. Eta hor, garrantzitsu izaten da, argi izatea, bueltatu behar garen ero ez, ero birziklatu. Birziklatu behar garen hortan baita ere. Baldin eta eguntzean garai hortan gauzek asko aldatu baldin badi eta berri baldin badaude. Azken finean hori bai, derrigorrezko bat da, eta bestela da guztokoz. Eta lan batzutan exigitu iten hori, aukera ematen dute, hartu eta... Zuko eta 5 urte amazkizu hemen, baina hemendik aurrera laniteko modu hau izango da, eta bi aukera dauzkazu. Ero birziklatzen zara, hau da, ikastaro batzuk egite dituzu eta prestatzeza oin guk laniteko moldera, ero jende gaztea ekarriko dugu, hori ikasi duena, ero hortarako prestatu dira, ero, gaztea, ero ez gaztea. Hori da. Hori daukatea, baina, egia da, gaur egun, jente gaztea ondo prestatu da, horrela atzetik. Jende gazteari falta zaio esperientzia, eta esperientzia izateko lehenengo eta behin imardo azkarrasi. Bai? Importante. Oso. Ez dakit lehen 16 urteketakin da azten zelanen, zenbat eta lehenago hobe. Beti ikasten nahi izan bitartean, ustartu praktika batzuekin aldala. Baina aukera eman behar da. Behar da, holako iniziatiba, baina aukera eman behar da. Orduan, hemen, txenpixkat, hemen azaltzea aldera. Hau da, hauen momentu honetan indeun mojito pai krema. Orduan, honi plastiko filma jarri eta ozten utziko genuke. Orduan, bazterrera. Eta hau da guk aurrez prestatu deuna, zueri gehiegi ere ez itxoinarazteko. Orduan, ikusten duzuen bezala, hori da, ingo deu pixkan hasi eta gero joango betetzen gai eta oinarria azpindula. Nire aldetik hemen, hau arrotzea falta zait, hau da merenge hori nik gatza botatzeko zalea naiz, zigor ez asko. Altxatuko da? Garbi utzi. Bai. Hor, normalean bakizu oso garrantzitsua dela. Merengo bat egiteko garaian, banaketa egiten dugunean gorringo eta zuringoana, gorringo ezerrez erortzea, arrautzan asalik ere ez erortzea, eta alden eta garbien egotea. Asal pusketa txiki bat erori zait, hartzen dut, eta atara diot. Hemen dau, hor dau. Hor dau, beste bat? Hori oso txiki da. Venga, ba. Jaione, 47 urte, presbizikin hori ez da ikusten. Sentitzen dut, urrengo jokin bezala baita horregoak ekartzen hasi bako nire. Neri 7 urte gelitzen zaizkit orduan alako gauzek ez ikusteko, ados. 7 urte barru, hemengo merengeak... Tikismikisa ez izateko, 7 urte gelitzen zaizkit. 7 urte barru, txorineko merenge guztiak kurroskariak izango dira. Bueno, hori, esaten egin garrantzitsua da, garbi egotea, eta batez ere, azal pusketa bateatik ez, baina gorringo pixkat erortzen bazaigu, egia da pila bat aberitzen dela, gorringoarekin bat. Eta ero, bebai temperaturak zerekusi dauka. Epela, pixkat epela aldera badao, erraxa batzatzen da. Oskaiutik atera berria, hotzak badaude zuringoiek, atzatuko dira, baina gehiago gustatuko zaigu, Orduan, gustatzen zaio epeltasuna, arrautzai altzatzeko gustatzen zaio.
esne gainai ez, esne gainai guztiz kontrakoa, esne gainak hotza maite du, hotza izatea, baina arrautzai, bai, bota. Hori da, bueno, pixka gorputza hartzen hasi den momentun azukrea gehitzen joan poliki-poliki, eta, bueno, dena arrotzen den arte, sendo gelditzen den arte, eragingo diogu. Bueno, birziklatzean da. Bai. Ikastaroak egitea, eta beti, nahiz eta lanean egon, ondo egoten dala beti, buru hau martxan izatea, eta berritzen jutea, eta gauzak sartzen jutea, eta birziklatzen izan, ez? Bai, gaina birziklatzeko gaur egun ere, oso eskura dauzkegu gauzek lehenengo eta behin. Etxetik iteko moduan, internetetik eta zenbat ikastaro. Egie da nik ulertzet, adibidez, 60 urteko muga hortan baldin bazaude jubilatzear esatezula zen nezesidade. Ez, eta ikusten etxezu ze teknologiri dagokionez, ez? Bueno, baina zeinek, baina zeinek esaten dizuzuri, zure enpresa, aerobegatik datorren astean, hilabete barro datorren urtean ez dala itxiko. Bai, gauze bada enpresa eta lan mundu oso zabala da. Eta gero daude autonomoak eta saltokik dauzkienak, eta oain arte saltoki txikitan modu batera indituenak 30 urte eta bapaten. Ez dakizein programa sartu behar da. Laguntza, lagundu, eta bestela da zen hortarako pixkat atzeratuko naiz, jarraituko eta aldeten modun bizirauten, eta dena ulerkorra dela, eta denan kin empati izan behar dela, hoxe. Eta horrela egin behar dela, alda modu, azkenean iken behar. Bestela, hoxe, eskatu, hasi kurrikulunak eskatzen, da norbait prestatu ekarri, zuri eramateko, zu hartu eta atzean geratu, zure denda hortan, da gazte prestatu bat jarri. Eta aukera bada, eta olako gaztek badaude azken finean, eta sare soziala moitzeko. Gaur egun ez bazaude esan aktibo, bida hortarako badaude. Eta kurrikulunak ondo egiteko, ze garrantzitsua den kurrikulun bat. Nahi ez kontatzea niri pasazitza egiten olako bizipen txiki bat, osane neukenen, denda neukenen, neska gaizte bat etorri zitzaien kurrikulumakin, eta ez dut sekulen aztuko, ez bere aurpegi eta ez bere kurrikuluma. Bakizu zergatik kurrikulumazio bilduta olako tipula papera baten, opari moduan, ero? Bai, eta jak gelditu iten da, esatezu, jos neska detallista da. Eta gelditu itea. Baina hori garrantzitzu, hori, ikusten mauzu goguak ekartzen maizu hartu paper bat, holan botatzen maizu. Zer? Ez, okerragoa. Gurasok, kurrikulumakin. Hori entzun da, hori da. Hartu eta baina semian kurrikuluna ekartzen dator. Eta gurasoa, hori remen kontatu, semiakin, gurasoak eta semia lanera. Hanik uste hori pausu ez da da. 16 urte baldin batzezu, 20 piko... Hoxe bakare falta. Eta ero jakin nora zoazen. Nire lagun bati, zahardotegia dukana, sukaldaria pilatzen nahi zan, eta justiz, eskion sukaldari pila, eta berak esatezu, zigor, ez du karrera egiten, bako zelako gauzak atetzen dizkieten. Hartu eta bai, azte bukaeretan libratuko dut, Noski, zahardotegi baten, azte bukaeretan normalian ez da inorre goten. Inorre. Zerbitzu bukatutako libratuko zu? Ez que horrekin etortzen dana jaionez egin goi duzu. Esate duzu, oso ondo. Bale, behitxuko izut, Telefona apuntatu duzu, Oso ondo, bale. Eskerrik asko. Ostra, mesedez. Eta gero, nik ez dut esaten, Hosteleitza, azte bukaeretan lanik eta tokatzen da gorra da, baina, hau da bere, alde polik askoak, eta hemendik animatu jende gazteai, egia esan ikasi pila batek ikasten dute, hosteleitza eskolak eta egia esan ondo airea, jendea badukate, baina gero urte bete lan iten du jendeak eta gazteak dira, gazte garaian... Baina hola ikasten da zer den disiplina, sakrifizioa, dena, jendea entzuten, jendea aguantatzen, hola ikastea. Ni beti izan dut, sukaldea gogorra da, baina zerbitzarin lana, jaionet nik hori beti onartu. Gurea baina asko gogorra. Eta hau ez dakit moztuko ez, baina oso garrantzitsua da zerbitzari bezala lanen hasi astea, oro kasi barko genuke eta komuna garbitzea. Hor ikustezu zer den empatia eta nola zein du berdin besten gauzek.
Bai, Jo errespetuz jungo zea. Borobil badau komunean, mutilak barruen intzazu, eta aldala altzatu lehenengo katxarrito. Hori bai, mesez, komunak horre paretakoak oso alto eidia jartzen gaur egun, Bate omaten tokatu zaidolan, hankapuntietan jartzea. Edo bestela, olako eskaloi txiki bat eskatu. Ea, hemen gurera, mesedez eta harren. Lolin ekarpenakin batera gure gaurko errezetari bukaeran ematen ari gara, beraz, utzi 3 segundu guzti hau pixkatela antolatzen eta garbitzen, eta, segituan gera hau postrea, mojito paia. Montatzen.